Até que agora, já, vale ser até. Vai, vai, vai. Ez duzu nahi zuzenean identifikatzea horrekin edo... Bai, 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 a ber, 100% ez da, hori dudeik ez, baina 95 zango nuke nik, neu bentsatzen, 99 zango nuke. Sicili bat anetik gine, ozai, gola gua zan, gola gua, gola gua, gola gua, gola gua. Bai, baina... Bai, eta horrek... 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 Bai, eta horrek...